Arratsaldean denei. Aluminio urtua, segunda batez gogortzen da. Hartuz, nun isuilia izan den, usdura edo tokiaren forma. Hor, segunda batez erortzen delaik aluminioa urtzen da, urtu hori, hartzen du forma, zer nahi forma. Eta itxura horiek, suertearen laguntzarekin egin ditut, hor gainean ikusten diren itxura horiek. Segunda batez behartzen egin forma eman eta izigarriko lana izan dut, sekolako denbora eman dut, saio asko, ileiteak eta ileiteak. Teknika semateko, beren forma horien ukaiteko berzela, zien nola egoki forma horiek ziren zabalduak, lujaren forma hartzen zuten bakarrik, zuten berze itxurarik. Horban, itxurarik susmatuz, suertearen familiako dela. Eta egada, sua eta suerteak, jatorriz, euskaraz, izen bera dute. Sua, suerte, ahigarria. Sartzen delaik hitzetan, atxematen dira altxor batzu, eta ezan nahi izigarri sakonak. Urektuz ere instintoki beren artean etengabeki sortzen duten magmatiko munduetatik unibertsoa, lurra, airea, ura, hots, ezin ulergarria den bizia datorrela. Hori da, magma bat sortzen du lurra berotua delaik eta irekitan delaik, eta Big Bang momentuan sortu zen bezala, piskatun behit, lurra unibertsoa sortu zen bezala, suak egin zuen hori. Eta suak magma bat bezala sortu zuen, eta hortik dator dena, gure bizia. Dena ura, dena. Orduan, erakusketa gainean den erakuste honetan, nahi izan ditut ere itxureri lotura bat egin, suerteak, fantasma gorrizko munduen erdian sortu dituen, Atsa elkarteko aurtengo 114 idazleen sentipen amets idatziak. Nunbait berze magma batean sartu naiz, eta ideiena, poesiarena, eta idatzi dutenen testuetan, eta sartu naiz eta pasarte batzu hartu ditut, eta lotu nire eta itxura horieri. Eskerrak sakonetik beraieri, orai zueri da erakusketa oneri sorkuntza behi baten ematea. Zueri itxurek eta idatziek sentiarazten iezazukenaren aurkitzea. Ordan denak parte hartzen dugu, nik nire zizelan horiekin, naturak, idazleak eta bai gudenek hemen ikusleak parte hartzen dugu erakusketa hartan. Esker etortzeagatik, eta gehitu nahi dut skup batekin gure elkartearen zat bereziki. Atsa elkartea sortu zelarik pentsatu ginuen parte hartzale guzieri Gorosti landare baten eskaintzea. Eta landare horiek ze bilakatu dira, ez dakiku soberek, bakarrik dakitana da, Einaut etxamendi eta nire etxean asko handitu eta edertu direla. Eta horrek asko zoriontzen gaituela. Geroztik, Lajaldean ere duela 2 urte, Atsa elkartearen iraupenaren simbolo bezala, landatuak izan ziren Gorosti eta Mispira ondo bat. Horren ainarekin, eto ginen hor laborantza munduan lanean. Landatu egintuen bi arbolaska horiek, baina biak desagertuak dira. Bat ebatxia
beste jahtua. Baina geroztik, ezin sinetxea den gertakizun bat gertaitu zaigu. Hau da, bizpira eta gorostia landaren ordez. Leku berean, sahatsa zuaizka bat sortu zaigula. Bai, sahatsa bat, sahatsa. Dena hatsaz betea. Odan pentsatu dugu, etzela kontent deinua, zuaitzen deinua, ez hautatzea gure izena zuen zuaitza, eta guri egin digu bat erakotsi, geizki deitu ginela lan datzen egin ginoena, bertzela sahatsa bat eman. Mila esker sahatsa.